amasei urtekin, amazazpi urtekin, ez nuen esaten, ni historialaria izango naiz. Ez da gutxiago ere, ez. Ni egia esan da parrandazale sutsua nintzen, oso. Eta... Ba, suspenso asko, eta bai, benetan. Ja, bideatu nintzen, pixkat selektibitatea horretzakoanean, eta bat batean bihurtu nintzen enpoioi batean. Historiari Naftalin Ausaina eta hautsak entzen dion Nafarroako ikerlari gaztea. Gai anitzak ikutzen dituen elkarrezketa zabal honetatik, Nafarroako konkistaren 500. urteurrenaren aritik esandakoak bildu ditugu. Niri pena ematen didana, 1512-arekin sortu den guztian da, pixkat desitxuratzen dugula historia. Ez? Badirudi mundua bukatzen dela 1512-an. Eta mundua zen bukatu 1512-an. Gerora, gauza asko gertatu ziren, ez? Euskal Herriko ikuspegitik, eta nahi baduzu Nafarroako ikuspegitik. Konkistaren inguruan hitz egiten denean, ala, albredarrak, ala, gora aipatzen dira, gure heroiak dira. Kabroi hutsak dira. Politikoki zerbait modernoa eraiki nahi baduzu, ezin duzula olako mistifikazioetan erori, ez da gutxiago ere, sekulako amorrua ematen dit euskararen historiaren ikuspegitik, ez? Zergatik? Azken batean, konkistak bai eragin bat izan zuen euskararen historian, baina euskararen gainbehera izugarria ez zen 16. mendean etorri. Etorri zen, hain zuzen ere, ondorengo txagerraren ondoren, borboidarrak ailegatu zirenean, ez? Kritika hau egiten dut, baina era berean ere begionez ikusten dut olako ekimenak beti ere nabarrismoari nola baiteko min pixka bat egiten bazaio, ez? Baina egia esan da pixka profesionaltasunez begiratuta utxune potoloak ikusten dizkiot bai.